Kaixo, atzalde on da ongi etorri gure solasaldira. Bueno, hau badakizue aurten Arrasate Musikalek ospatzen duela 50. urteurrena. Eta, bueno, hasi ginen urrian banda eta banda gazterekin, kontzertu batekin, orain ere hemen klaustruetan daukagu erakusketia. Eta, bueno, aprobetxatu dugu hemen familia bertan zegoela, eta antolatu dugu gaurko solasaldia. Bertan zeintzuk ditugu, Unai Urretxu, Alberto Urretxu eta Mikel Arkauz. Eta gidoilari lanak Iker Barandiaranek egingo ditu. 3 tromboilariak eta familia. Orduan, eukiko daue ze kontatu. Gustatu eta gero ere zuek ere aukera ikiko duzue edozein galdera egiteko. Mila esker. Eskerrik asko Marta eta eskerrik asko dano itortzearren eta ongi etorri iruroi. Eskerrik asko. Unai, arreskatuko naz. Eoseo, osipsio? Iseiza, oso ondo, oso xipsio. Bai, zelan da? Oso xipsio. Oso xipsio, bale. Da ongi etorri Egokorean, beran bizida, eta bintzazan, hilo bat. Bale. Bueno, hasiko gara. Argi dago ez dela bape erreza zuen agendak bateratzia, ez da? Ez. Hau da, loterixa bat, ez? Hemen 3 egotia batera. Modu baten bai. Zelan izen da, izar batzuk elkartu die, ozer? Abuztuan begon gitzen. Bai, 3? Abuztuan begon gitzen, eta egon gitzen Donostiako 15 aldian. Alberto da Bilboko Orkestrako tromboi bakarlaria, eta Mikel egon zajoten tromboen basua orkestran. Eta ni egon nintzen zuzentzen. Eta horko argazkixa, dauen argazki dana, justo 15 aldiko argazkixa. Orduen batera begon gitzen, eta egongo gare geixo bai. Espero baiet. Bai, zenit duda badaukot, zuek asteburutan kontzertuak, astebarruen ensaioak. Ez? Normalian entzaiuak eta kontzertuak astebarruan. Bai. Programa berezixa bada, ero opera tokatzen bajaku, gure abonotik kanpo, izan ezkero orduan izeleike. Baina normalien gure lan orkestrako astebarruan onena ez dakitxo. Korean ez dakigu zelan. Beste zelan da uso horario bada. Zuzendarixak beste modu baten bizidie. Bueno, hemen, uste dut danok ezautze dituzuela 3, baina ni atrebirunaz, laburpen bat eitzen bakoitzan biografiakin, 1000 gauza kanpon itxita. Alberto Urretxo, adinetik hasiko naz, bai? Adinen arabera. Adinekoa da, Alberto, kintakoa gara. Bixo dauku, Arrasate Musikale duzkan urte berberak, berrogeita. Nik etxeko, baina bai. Bueno, Alberto Urretxo, ez dakixen handako ez bada. 88 Bilboko Orkestra Sinfonikoko tromboi solista da, eta beste proiektu askoren artean Euskadi Braseko zuzendari artistikoa eta soinuaren bidaia proiektuaren bultzatzailea. Oso labur esan da. Unai Urretxo. Ibilbide luzeko tromboi jotzaile hau ere, gerora zuzendaritza ikasita, ia 20 urte daramatza Hegokorean bizitzen. Non gaur egun, besteak beste, Koreako Sozial Orkestra Filarmonikoaren eta baita Saigoneko Orkestra Filarmonikoaren zuzendari da. Eta gainera, denporietaten dau, irakaskuntzan belantzeko, unibertsiadien irakasle moduen, Korean. Eta Mikel Arkauz, gaztiena, bakizu eura familixan dauz. Bat pegau dala, baina eurak denak, lehenguzua dira, nahi lehenguzua. Mikel Arkauz, beste bixen lehenguzu txikixa, hau tromboi jotzailea tebilbide mardulekua. Herbereetan, Alemanian eta Estatu Batuetan hainbat esperientziatan ibili hostien, 2010 gaur eguner arte, Nafarroko Orkestra Sinfonikoko tromboi jotzaile solista da. Bai. Bale, bintzate. Ari gelditxu dain. Bueno. Hortik abiatuta, gogoratu daigun, gaurkua ez da izango elkarrizketa tekniko bat, musikalki, sentitzen dut, ez nazaditua, baina behintzat, beti ezin da, ez da. Baina ekarri daigun behintzat, 3 figura hauek, Arrasatearrak, Kristoni bilbideakin 3, behintzat ikesi daigun, 6 bilbide dauken, zelan bizi daben musika, eurak 3 Arraste Musikaleko ikasle izendakoa die, irakasle bai, zenbait kasutan, eta, seguro badaukagula zerik ezi, eta, seguro daukela gauz asko kontetako. Zuendako galdera ireki bat, zer da Arraste Musikal? Eta zeintzu di igual dauzkazuen eloko bizipenak, oroitzapenak, Arraste Musikalena. Gure zuenak.
Zarrenak azteko. Holan, mantenduko orden hori orduen. Bale. Broma da. Joe, esan ezaguna, txikitatik ez, nik asko goratzen naz, lehenko gure amak, zelan eraman zidan, aktivitate bat egin behar zen, eta arraste musikalera ez eta horrela zin nintzen, musika nahi zuen guk ikastia, eta goratzen naz, daukat, horritzapen nolan txikinak, lehenko aldiz joan nintzala, ez? Hor goratzen noz, Luis Garros lan zauen kabinan, lan zan lehenko arraste musikal, eta urtiekin, solfeo, nik betik goratzen dutena da, orkestran hasi nintzen, batez be, orkestran hasi nintzen nian, lehen kontatu dut, anedota bat, Juanitokin hasi ginen nian, ez dakit baintzuten da, bai, Juanitokin hasiera guzti horiek txikitatik, horrek asko markatu nau. Eta gero, netako izen da, guretako, basikamente, privilegio bat, hain gaztetatik orkestra batekin lanian ia aztia, ez? Gero, bizi izan dako esperientzia guztiak, ez? Horre, egiten edortakin, egiten ditxegun gure gauzak, orkestrakin, gure taldetxuak, eta azkenean, arraste musikalen bizi izan duguna da ambiente bat, bai? Eta komunitate bat bezala, ez? Orkestrak asko lagundu zigun, egin dituen taldetxuak eta gauza guztiek, ez? Azkenean musika asko bizi izan genuen, ez? Gogoratzen az baitxa, zelan inkluso Martakin ere, Martarekin, Gasteizera, azterketaren bat egitera kotxian, bueltan, que tuvimos algún problema, eta gogoratzen az, pocos recuerdos, eta gero, basikamente, asko inspirau nauen pertsona, Jose Lon Vitoria izan da, batez be musikara dedikatzeko, ez? Badaukadan esperientzia, oroitzapenak, oso bereziak, ez? Bai, ez dakit, hola nobeto. Bai, azkenian dira, bizitzen dako esperientzia guztiak asko markatzen daue. Ez creo que no soy yo, bai, igual, hobeto horrela, igual, bai, ez. Quique se me mueve, no sé, no. Bai. Bueno, primero, la anécdota de la camiseta, enaz jarri porque me queda justito, bai, o sea, gauzia da, claro, lehenik hemen jente asko ezautzen da, arrasate musikaleko garaian, baina futbol garaian ere, entonces algunos empezaba, Urretxo todavía está, no, Urretxo, bai, pixka zabaldu naz, eta por eso, me queda un poco justito, eta, bueno, baina maitasun asko, cuando me pueda poner bien, maitasun osok jarriko naz. Básicamente hori da, ni asko markatu dit, umetatik bizi izan dako esperientzia danak. Eta askotan hitzein izan dugu, ez? Denbora pasatzen danean, eta gero beste esperientzia batzuk desarrollatzen desunean bizitzan, gure kasuan, musika arloan, baina ez bakarri musika dedikatzen garelako, uste dut, jende askondako, zaitxek ez da mundu guztia musika dedikatu bihar eta dedikatzen. Baina, betik errepikatzen dugu, ez? Saber de donde vienes oso garrantzitsua da. Eta guk hori, denborakin, eta esperientzia gehiagokin, maitxasun eta sakontasun gehiagokin bizitzen dugu, ez? Eta, momentu enten hemen egotia, horrek ere, ilusioa handixea ematen dago. Ja hori esan da kasi bukatu. Kaltetu dutzi, el primer recuerdo, eta karrera dana esan da. Ez dut esan luzera gatik, esan dut, bueno, gatik eta lapidario. Bueno, Alberto kitzen dugu berba geixen, orduen. Gauza geixo esatuka duketelako, nahi gutxi duki. Seguro. Nire lehenengo koroitzapena arrate musikalekin izen zen iramakin Juaniton despatxue. Juaniton zaukuen despatxue hortzen erifizio berriztu dan lekuen. Eta zan bere despatxuan, eta nire akorten zen garai harten itxezeuela test moduan, Juanitok jote zauen zerbait pianuan, eta gero zuk abestuen biozun. Eta abestuen biozun bera jo zauen notak. Espozun abesten nota horrek, esaten zotzuen, ez egin musika. Garai hartan horrela zan. Eta nire akorten Juanitzen nien Juanitonen despatxoa, super nervioso. Nik musikarako balixokot, ero ez. Eta Juanitzen despatxora, eta Juanito jozauen eskala bat, nik ez dakitxondo abestu nauen o zein nauen, baina sartu nintzen. Eta ni hasi nintzen musikan,
Ba, gehien bat, amak esan zuzten, osoi ez arrazen musikalera, ez duzu futbola jolasten. Hori izan kondizioa. Osa, nik hasiera baten ez neuken, ez neuken hori, ez? Musikarako ez ebez. Ni gure naben futbola jolasten, ni joan nintzen nire tiokin beti futbolera jolasten da. Jaten importa musika asko. Baina Albertok esan dauena, gero orkestan, arzen orkestan hasi, Juanitokin, Josan Ramon Vitoria bizenda guretako, gure haitxa musikala bebai, ez? Eta gero lagunak, Edorta, Ari Zolupe, eta askotan ingau tromboitaldiak, eta horreken munduzkue guri, behintzen niri, hasiera emateko, ez? Ez gabiz denpora neurtzen, tranquilos. Gero eta motzaba fango nire lehengoko esperientzia, aiago nintzen arraste musikalera tromboiko kajiakin, izen zen eskilera begiratu eta, ostras, hau da nahi gubi erroin kaja honekin. Claro, niretako samurra izen zen tromboia aukeratzea, azkerien etxian naukon Alberto eta Unai, ja bisak ondo joten zauden tromboia, dia prueba gaztioa nintzen, orduan, bueno, etxien hau jobiozu, ez? Ja, samurra. Aukera izen zen oso samurra. Eta arrastate musikalen, azken gure lehengoko esperientzia guztiak nik eurengan bizin ditut, ez? Eurek ikusten eben ondo pasetan zabila nauzizabak dienez, beti lagun artien, beti konzertua joten, beti Alberto faten zan ona, bestera, zera jo, nire holan gurotik bilibe bai. Eta, hori, nik ez ditu nire frogak unen moruan, ezke, muten dago, ez gara, lau bost urte gara zepaute, baina muten dago beste epoka batekoa diela. Hori, artizue hori. Bai. Guretako samuro izan zen. Geixenok sartzen ginen, egisa da gero, bueno, hori ez beti izan dut zu baixuko zu musika, eta ama izan zen ez, borrau, musikatik borrau, ze ez, ontarako ez dago balixo mutikuak. Igual, futbolien, igual hobeto. Ja, bueno, azkenean bat buru borra da, eta uste dut horrik be esaten dutzula, ez, bueno, jarraitzuko haber ze moduz, eta ean oraino haieketan garen. Eta hemen gauz. Uste dut iruroi esan zuela, iruroi espada biri, ezin jotela balio musikarako, ez, da ikusin nun zauzen, da... Eurei esan zotzien iri ez. Zuri ez, unairi ez. Ni gainera... Hone bisai esan zotzien ez itxeko musika. Nik esan behar dago, Ni janitzen un talento de la leche. El mejor. Nik esan behar dago, nik suspendí tercer solfeo. Bai, realitate bat dago. Txarto. Unaik esan bezala, garai hartan, futbola bakarrik geneukan buruan, bai? Eta oso gustora ibilina, eta oroitzapen honak ere, eta esperientzia honak ere, eta gaina bizitzerako erakuskizun asko, ez, etortze gatzu, baina batez arrasate musikalen bizi izendakoa horrek asko markau bai. Miguel Lutxo gata duda txiki bat, zu futbolien hasi zeina, no ez? Bueno, hasi bai. Horrarte, jazta. Hasi bai. Dinkul hori, tromboia, futbola. Vale, galdera personal bat, ero kaso honetan familiarra. Zuek, badaukazu aurrekaririk? Zuek batez, ben, nauzixia basatelako, ja argi litxoan moduen, ez da? Aurrekaririk familixan guroteza, musikan, musika saletasun ondixa euen, beste musikari batzuk eusen? Ba, egitxe izan ez, ez duguki, baina ez zer gainera. Guke haitxa izan oso gaztia ginen nian, eta gero aman aldetik ere, eta tio eta tia bez, euren aldetik besti egon kirolakin gixen, igual Tio Ramonen influentziakin, futbola izen zen nio algixau, baina musikan ez, ni ustot, musikan sartzien nire eman gauza bat izan zala. Berak nahi zauen guk garai hartan, gaur suposatzen dut gaur bezala, sartzen dizute aktibidad extraeskolar baten bezala, ingelesa ikastera, sakontzera, ero musika egitera, ez? Eta neaman nahi zauen, zokan buruan sartuta, musika nahi zauela guk itxie, eta hori izen zen arrazoia. Zuen bide lagun izenda, eta da ondion, zer da tromboia zuentzat? Hoi oso ordena inbertiruko, venga, gaztetik. Niretzat, pertsonalki da bizitza dana, ez? Azkenian,
daukotzu binkulu bat instrumentuakin, pasatzen dituzu hainbeste ordu, eta gainera pasatzen dituzu momentu onak, esain onak, orduan da bizitza oso bat. Egisa da, nire kasuan behintzat, izen dela, azkenean bizitzan egoten zara hainbeste denpora zerbait zitzen, eta helburua, nire kasuan izen zen, lana topo bida honekin, hainbeste ez dakitxe zer gehiago ditzen, bakarri tromboia, bizi guztia tromboia jotzen, eta heltzen da momentu bat, ez da zen bizu, ontsa zein bizu, hasi venga, orkesta baten gure jo, eta zelan txenda hori. Prestatu bizara asko, sartu behar dituzu ordu asko, joan mundultik leku guztietan topetan aber nun dauen lana, eta orduan da bizitza bat. Eta helburu bat nire kasuan topau arte, borrokan egon garena hori lortzeko. Eta behin hori lortuta, bihurtzen da beste lan bat moruan. Azkenean orkestran lana itxia da erosein lan moruan. Famizana, biosozu lana, eta basoiaz. Baina daukotzun zure instrumentokin daukotzun relazio hori da oso fortia, ez? Bai, niretako bizitzeko erabat izen da, ez? Tromboia, azkenien, instrumentua. Ja, 16 urtekin pentsan hauen musika itxia, itxen hauen hori asko ikasten hauen, eta, gixen nire bizitza zauen tromboian aldian, ez? Beti, gero kontzertuak, gero, beste nian ikastez hasi ditzen freelance moruan, bai orkesta euskadikin, da Bilboko orkestakin joten, eta, azkenien bizitzeko modu bat izaten da, baina, gero niretako beste aldaketa bat izan da, ez? Bai planteo nire bizitza ez bakarrik tromboia moruan, baina musika moruan, ez? Eta niretzako nire emazteako, guk adibidez ez dauko semea alabarik. Orduen guretzako bai da musika, ero egitu da, 24 ordu egunean, 7 egun, astero, ez? Eta giz esan da oso posibizik, bai. Bueno, niretako da, ja urte danamatzat, ja 24 urte, danamatzat Bilboko orkestran, eta, niretako tromboia gaur egun, horregatik ere hasi naiz proiektu desberdinak egiten, espresatzeko modu bada. Osa, nik ez dut bizi tromboia como algo, como un friki esan da mesala del trombon, egia esan da, ez da nire karakteristika bat, eta horrela gainera isladatzen dut nire ematen ditudan kurso guztietan, estatu mailan eta holan. Niretako instrumentua da, Mikelek esan da mesala ordu asko sartzen ditugu horrekin, eta, desarriatu dutena instrumentuekin da espresatzeko modu bat. Hori da, holan esan daizek. Alberto esan hanbesti ikasten, Ez. Alberto esan gure irutetik gutxin ikasten zauena. Hori egixe da. Baina, gero beba izan, hobetuen jote zauena. Ni ondien akordetan nire amak esaten zuztean. Unai, zehati zoi esan beste ordu. Alberto, giru ordu joten da, eta ondo joten da, zehati jobio zuan beste. Hori izan zuztean nire amak. Osea, presten da, bai, ordu asko. Ez da hori egixe ez da. Pa aclarar, solamente pa aclarar. Aklaretara etorri gara, ez? Gauzak aklaretara, zue bat. Garbi egitxe. Oin galdera honetan, zigortuko Alberto desto berantzungo, berak, ez? Hartu zuen denpora, eta erantzuteko, baina, bera da pura protagonista. Musikari oso fina izatiaz gain, saltzaile ona bepa omen da, ez? Bera hasi izan, eta zue jarraitzu duzu. Ez dakit zer ikuste zinuten bera jotze banien, o... Nik lehen komentatu nagez, gehien bat, ikusten goben bera, nik ikusten goben bera, eta zaukon kanpoko lagun pilo bat, faten zan, ontxe baskaltzera honekin, joten dagoela orkestan, eta ontxe datoz etxera, ez dakit nundik urrineko jentia, jente estrangerua gu, hemen Mondrauen egonda, ez dagoen kanpoko jente asko zauketan. Eta Alberto betik hartzen zagoen kanpoko jentia, eta orduan hori bizen zan, niri erakarri nagoena pilo bat.
Eta gero, hori da, musikarluan errakarri ninduena, baina gero jotzeku arluan, azkenean bere izen zen gure irakaslea, eta bai beti zegoen antolatzen taldiak, kontzertuak, joaten gauen kalian, joaten gauen arraste musikaleko tromboi taldiakin, eta izaten zen beti oso esperientzia oso politxak. Nik usteet, azkenien kontagia hau itxen dauenak, ero saldu itxen dauenak, izaten da pasioa. Eta nik betik Albertongan ikusi dutena izen da pasio hori, musikaruntz, tromboi aruntz, ere? Eta zu ikusten duzinen azkenien zure irakaslea, ero zure anaiak, ero gure danak, pasio horrekin eta indar horrekin, nik usteet oso erreza dela kontagiatzea, ez? Eta niretako hori beti ikusi dut, ez? Euki dauen pasinua eta hori, ez? Zenbat gogorrin dauen lana, ez? Zaitxi, horbe bat atzien lan badau. Kriston lana dau, eta exemplu bat, eta horrek, pasio horrek eta exemplu horrek bidaltzen dutzu, kontagia utxin dutzu, eta hori da saldu itxen dauen azkenean. Ni akordiotan ez, gugitzen, hemen, ez dakitxe, 17, 18 ikasle, arraste musikalen tromboikua, Alberto zanien maixua, gu gaukauen kriston taldia. Osea, hori guztu eta arrazoi hori da, ez? Zake jauko, zelako lora. Bueno, eta noiz heltzen da puntu hori zato zuela, zabitza ikesten, eta errepetez dozu, saiatu bina zau lanbide izetia. Saiatu da gero lortu horbe badau bida handi bat, baina noiz heltzen da klik hori. Klik hori, venga, bai, saiatu binaz. Zuen kasuen. Nire kasuen izen zen, futbolian izen zinauen gexabin. Osa, frakaso, una... Tipo Julio Iglesias, ¿eh? No más, o sea, aquí te quedas, eta esan hauen, Alberto badabi tromboiaki, venga, aurrera. Alberto gotzen badau, cualquiera puede tocar. Ez dakit bide bada, ez? Azkenian, hasten zara, esan dudan bezala, netako oso, eta hori azpimarratuko dut, azkenian bizitzen dituzun, basea ematen dizu, bizitzen dituzun esperientziak, eta hori arraste musikalen hasi zen, bai? Eta ilusinua, hori ez, hori injarra goguak, musika itxeko gogua, eta taldeak, eta orkestrak tinazitxa, eta gauza guztiek injar bat ematen dizute. Gero ja bizitzak, esperientzia ezberdinak bizitzen dituzu eta bizitza markatzen dizu, ez? Gure kasuan, izan daiteke igual pasio horrengatik, hori egia da, azkenean, konstante buskeda, ez? Izan da, ez? Eta nik goratzen az, oso gaztetatik hasi nintzen, asko mugitzen, topatzen, azkenean, bizitzan duzu, oso karregota zauz, daukatzu gogo asko, ez? Sartuta, eta, gauzak ezagutu, eta, konstante buskeda, ez? Eta horrek eraman digu, bide batetik. Guk niko batzen az, lehenoko bidaia inuena estatu batuetara, izen zala, 1985an. Eta, esperientzi izen zen, nire ingelesa, lakera, orduan, denbora txarra zan, goratzen naz, utzi zidaten gauean Gastizera eraman zidaten, eraman zidan Gastizera, tren hartu, Madriletik egazki bat hartu Nueva Yorkera, retraso 6 horas, más perdido que un pulpo en garaje antxe. Gero, heldu nintzen a Indianapolis, eta naukan dana markota zelan heldu unibertsitatera. Eta zelan heldu nintzen, zauzien autobusik, eta kriston elurtia zan, elurtia zagoen, eta limusin baten heldu nintzen. Orduan, ez duzu, no? Como va esto? Osa, limusin baten heldu nintzen, limusina, la universidad, kabian. Eta, dices, zelan azkenean esan duzu, gauza horiek denborakin ikusten duzta, zelan nik hori ez? Ez dakitzu, zelan injar badau, gogo badau, ilusio badau. Eta ni ustot, gauza askokin bezala, ez? Azkenean musika bere guretako, gure bizitza da, bizitzeko modua da, baina suposatzen dut arlo guztiekin, ez? Dokusunean zerbait topatzen, azkenean ez una konstante guztia esanen da bezala, ez? Eta nik ustot horre markatu dagoela pixkat.
Bai, bueno, nire kasuan azkenean arraste musikalen hori joaten ginen klasietara, gehien hori ez gakun guztetan hori, solfeoko klasiak, harmonia eta hori, ez, gaur egun be guztu pasetan dela, ez. Eta haieketan da momentu zoiaz eskolan bebai pasetan digurtiak, eta nire kasuan azintzen ja batxillargoa ikasten, eta aia gauza momentua aukeratzeko ja, eta ontsa zein bioso. Eta, ingenieritza. Arrasaten, batxillargo teknologikoa hain, eta ingenieritza. Prematrikula hain, eta ja, jazta. Hori ingo, eta listo. Eta ja, zibizanean, jakusua zibizanean, hor noko ja ni dudia, ingenieritza ero musika. Ze ingo. Eta akortan da, Albertokin elkartu nintzela gaba baten, zantzazke, Alberto, nik gurote musika, nik ez du gure ingenieritza ikasen, nik gurote musika ikasen zantzazten. Musika, gurosuz, hori esfortzu handixa da, dedikazio handixa bie dau, uste du baietz, karo, 17-18 urtekin be, olako erabaki bat hartzia, esan samurra, ez? Baina, anima nintzen esan dagoen, bueno, arrasate musikaletik mundura. Ninduz nintzen konservatorio batera sartu, ez Donostira, ez inoen, eta orduan interneten sartu, eta begiratu era nuen ikasi, apur bat, mundura fan, jakin barik zabitzen topetan, ez? Itxasora bota ez da, jakin bari, zer dago? Hori da, bai. Niretako izan zerbait jan naturalagoa, Alberto ja zauen, berak, notetan da, ni baino 5 urte gehiago dauko, eta ule gehiago. Ni moderatzen izan birazak, a ber. Eta niretako izan naturalagoa, ja, masoi, amazazpi, nire akortenaz, gaina izan arrasaten, uste do, lehenoko aldize orkestu euskadekin joan hauenin, neuken amazazpi urte. Eta etorri gitzen hona maiara joten, eta Donosti Orfeoko zuzendarixa, Sainz d'Alfaro, beraz hauen zuzentzen, da lehenoko aldiz joan hauen orkestu euskadekin hemen, arrasaten. Eta hori izan masoi, amazazpi urtekin. Eta gero, naturaltasun horrekin, zinitzen ja musikan sartzen, hemen da bestian jotzen, eta horrek azkenien markatzen dutzu bidia, ez? Azteko musika egiten. Eta bazauen B-planik, hau da, eta inguruen esaten, bada espada ikesizu beste zeo zerbe bai, ero ez, ero venga. Ez hauen ez. Zan behin sartuta, ja danakin horra, bai. Ez, niretako besta. Ez dut gogoratzen, ez dut uste. Ez. Aprobetxau kotolan galdera indiskreto bat, etxeko total, ez da? Familixan zauze, eta nire, musikariziak ez bazinate, zingo zineten. Imagino eso inoiz? Musikari, zuzendari, musikatik aparte. Zuzendari esatea ez du esan musikaria. Kontuz, ja, de eso, zerbait bakiu. Horrek no garantiza. Ez dakiz lan bokatu bida beronek. El clan. Hori bai, keixo kobretan gabe. Ez dakitz, ez? Ametzero, la peor pesadilla. Pentsa, egongo nintzen... Ez dakitz, nik futbolien enbien, no me iba tan mal, baina, unein baino beto, benen bilen bai. Baina, hori gisa da. Baina ez dakitz, egiz esan, interesgarria da galdera, ez dakitz, zer igual ez dakitz. A ber, niri irakaskuntza asko gustatu izan zaitez, gertatzen dana oso gogorra dela. Askotan, bizitza honetan dau, azpimarratzeko da ez, azkenean gure bizitza izan da, topatu dugu, normalian, bukatzen dituzunean zure ikasketak ez, goi mailako kontserbatorioan eta instrumento sinfonikoa jotzen duenak, orkestrako instrumentoa jotzen duenak, bere ilusio orkestraten jotzia da ez. Behar bada, hori topatu dugu, horretan izan enfokatu dugu gure bizitza, eta egia da horrek ere, gero, lan bat irabaztia, eta nire kasuan eta Mikelen kasuan Euskal Herrian bizitzen egotia,
hori loteria bat oso handia da, osea, ez da erresa, egitxe zan, oposaketa bat irabaztia, da gogorra da, bai. Baina, bueno, gure kasuan, azkenean prestatuta egon behar zara, eta, hor gauz, ez? Baina, bueno, bide horretan, horregatik esaten dut, ez? Jente asko gero irakaskuntzan ibilitxana, arras de musikalen, eta gero baitxa beste leku batzutan, ez? Musikenen bezala, eta, konpaginatzia gauza bisak oso zaila izan da, ez? Oso gogorra da. Niretako betik esaten dut, ez? Eta ikaslai asko esaten dut. Irakaskuntza dedikatzea, exigentzia bat, eta responsabilidade bat, orkestra baten jotzea baino haundiagoa. Eta hori horrela zatxe deuskazu umiak, eta esain umiak gero adolescenteak, eta musika dedikatu nahi dutenak, ez nik bizi izan ditut esperientzianak, jendea zuregan konfiantzen dutenak, ez? Eta hori kristuen responsabilidadea da. Eta nik azkenean, biliz naiz bide bizitzan, momentuak irakaskuntzan, konpaginatzen, eta gaur egun, beste proiektu batzu da matzat interpretazio munduan, zatxik irakaskuntzakin konpaginatzea, zan oso gorra, ez? Ni uste, modu baten, ez banintzake dedikatuko interpretazio munduan, bai, ustot, igual irakasle izango nintzala, zatxik, umeekin lan egitea eta asko gustatzen zait. Ni uste hori izango zela, zatxik, beste gauzarik ez nahi ezer planteatu, ez? Inoiz eto pentsau, egiz esan da, ez dakitz, zein gona ben. Benetan? Sorte honekoak, bai, zuek. Apostu bat jozue eta hor zabitzen. Eta gainera ez dakigu beste eze behitzen. Aparte, baina... Bueno, zu, bai. Mundo imaginario. Alberto ez dugu mundo imaginario. Baina, mundo imaginario, ze guzteo jagatzun espazun musika egiten. Ez dakitz. Benetan. Ni idea. Gainera esan duzu zuretzat hogeta labordu da zazpi egun hastien, musika dela, ez? Bestion dako, bai. Baita ez, gero denborakin, hasieran etapa badao, ez? Bai, horrela izan behar dela. Azkenian norbaitek musika egitea nahi badu, berta dedikatzea nahi badu, bizitzeko modu bat egin behar da. Kompetentzia oso handia dau, zaila da, errealitate badau. Orduan hori politxa da, baina errealitate badau. Gero, nila esan dizudan bezala, 24 urte da matzat, orduan, bai, bizitzen dut asko, baina gero ja bizitzen beste gauza batzuk garrantzitsuagoak datoz, Eta Bialaba dauzkat, Mikelek Hiru, unaik ez, baina beste gauza batzuk ere dauzkat, eta egite ditzu. Musika. Bai, honek ez. Ez que unai da, kasu... Unai da, el raro de la familia, bai. Orduan, hori be onartu behar da. Baina beste gauza batzuk ere badaude, beste dedikazio batzuk, ez? Azkenean bizitzake beste gauza batzuk bat ditzu, eta horri Orduan, al 100%, nik musika al 100%, urtie pasatuta, bizitzen dut, eta orain ikasten dut lehen baino gehiago, hori egia da. Alaba dauzkanetik ikasten dut gehiago. Eta, ja, urtie pasatzen dian, o estudias más, o te caes, orduan, hori mantendu behar da, ez? Baina, beste gauza batzuk daude, eta oso ondo komplementatzen dira gainera. Zuen esperientziatik, musika ogibide moduen hartu nahi dauen bati, ze aholko emongo zinetzake? Ez hartzeko. Horretaz gain? Preparetako... Ez dakit, gero eta zailagoa da. Azkenean gero eta jente gehiago dauela gero eta preparago, eta lanak gero eta gutxio dauz. Azkenean gu moruko jentia dau orkestretan, ogibide moruan, interpretazio munduan, orkestra baten joteko. Ni jubilego arte, nire orkestan ez dau plazeik. Orduan, urrengoko hogeta piku urteetan, ez da urten behar plaza batek. Orduan, ondo pentsetako, nik klaseaketan manten ditzu dudanean, beti esan dut zet. Hori, B plan bi badokotzu, hau asko gustagatzuin, baina errealitatea da, igual inoiz ez zela lortuko. Orduan, itxuzu beste gauza batzuk gustatzen jatzunak, hori dedikau denpora bat, ez da samurra.
Guk orain eduki ditugu posaketa batzuk trompeta bakarlarirako orkestran, 126 zeuden eta ez du inori plaza emun, ez? Jendoan azagoen, bai, baina azkenean ez dakitz, ez da erresa, ez? Nik zanen dau ez dedikatzea, nik uste baietz, erosin gauza bezala, zer dago erresa? Prometan esan du, prometan. Zer dago erresa gaur egun, ez? Nahi nada fácil. Nik uste dut, lehen Martari esan diodan bezala azkenean, nik uste dut norbait dedikatzeko gogo asko behar dagoela. Bai, gogo asko. Eta talentua auki behar dagoela. Bai, talentu asko badukatzu eta gogoik ez badukatzu, no merece la pena. Eukitzen bozu gogo asko, baina ez badukatzu talentu asko, behintzat interpretazio munduan komplikaba da. Mikelek adira zidan bezala, horti doia. Baina, bueno, musikan gaur egun gauza asko egin daitezke. Osa, ez da bakarrik, musika modu askotan bizi daiteke, eta hor, irakaskuntzan ere, horrek ere preparazioa dauka, Osa, ez da erresa. Hori ere beste espezializate bada. Ez que askotan ematen da, el que no va a la orkesta, irakastera. Eta ez da horrela, hori izan da urte askotako... Zepsino bat. Hori da, baina, ez que, denborakin ikusten duzu, ekibokazio badala eta sistemaren arazo bat dala. Horrek ere beste preparazio bat dauka, eta jende guztiak ez du zagaitzik interpretazio munduan bizi behar. Eta beste irakaskuntza munduan, gaur egun ere, gestio aldetik, gure gizarteak behar duten gauzanako, batez gestioaren munduan ere, musikari askok ere bideo hori hartu du, zaitik ikusten du behar batzu daudela, batez musika klasikoan, eta nik uste dut ere salida badagoela. Zaila dala zaila? Baina uste munduan orokorrean, lanbide guztietan da komplikagoa, Baina, bueno, animatu behar da jendea, batez be, garrantzitsuena da, eta hori egin dezaket lan handiena bintza da, bere, eta gero laguntza, familien laguntza. Hori ezinbestekoa musikaren karrera oso garestia da. Oso garestia da, inbertzio asko da, eta ez dakizu inbertzio hori lortuko duzun. Orduan, gauza guzti horiek garrantzitsu da horregatik entorno hori, herrietan, musika eskoletan, eta kontserbatorioetan sortzen den entorno oso beharrezkoa da. Niretako oinarria. Ni gogoratzen da arrasten musikalen hasi nitzenean, solfeoko irakasle oso ona izan dauen. Mertxe Marina Beitia, bai. Eta olako nikon unibertsitatean ematen do klasiak, Korean, eta bebai gisa esan da ikusten duten musikari asko, bai da oinarria daukizun oinarri ona, baina oinarri musikala, ez da instrumentala. Oinarri musikala, like solfeua, abestia, eta horrelako gauzak, zuk nahi baduzu musikara dedikatu, oinarri gauza hauek garrantzitsuena die. Bai instrumento bat jotzeko, bai abesteko, oinarri hauek zenduak ez baduzu eukitzen, orduen denbora asko agian beharko dozu nivel bat, hartzeko, baina oinarri oso ona eukitzen baduzu, nivel hori azkar hartuko duzu, Orduen gauza ez da batek ahalduen, ezin dauen, gauza da noiz aldauen. Kamino luzie da, ez da motza, baino nik emaliketen konsejuero oinarrisa. Eta hori oso importantia da. Ejemplua eure dia, eurek kriston karrean jaue. Doktor y doktor. Biak. Eta doktora daukate egin da, horre egin dute. Eta, bueno, horrek ibilbide bat eman die. Mikelek esan du bera azira izan zen, ez? Unai zuri galetuko zut, noiz eta zergaitik erabakizinu zuzendaritzan zentretia? Hori ikastia, jotan lan egitea? Bueno, nik hasi nintzen unibertsitatean tromboiko klasiak emuten, eta gero ja hasi nintzen bebai kamara emuten, Orduen musika kamara hasi nintzen emuten, hor ja ikusten duzu, apur bat, taldea apur bat ondixua bak, Eta nik akorten naz, azkenengo tromboiko audizioa importantina izan 2009 zen,
joan itzen Alemaniera, Berlinera, inauen audizioa Berlineko Filarmonikarako, eta ez jaten ondo joan, eta orduen ja pentsena jo, ez, segitzen bo tromboia jotzen, izen bida, niznaz Alberto Moren, ez, bera duko kapazidea gauza sortzeko eta gauzak egiteko, nina eskixo de piñón fijo, eta pasetan jaten, igual berdina errepikatu bidotela denbora guztixan, ez? Orduan, bebain hauen irakaskuntzan sartuta, esan nuen, bueno, nik uste tromboiakin ja bastante indotela, ez dakit zerbait gixo aldotenin, eta guztetan jat hau taldiak sortu eta taldiak zuzendu, eta horrela hasi izan. Eta gero ja joan itzen Poloniara, eta han ikasi nuen zuzendaritza. Eta hor, sabiz, bi orkesta liberien, ez? Besteak beste. Bai, bueno, baina ez pentsa dela beste. Nire, esaten duten buruan, azkenien nire lana da unibertsitatean, klasiek ematia. Eta Alberto esan daben buruen, oso gauza bi oso desberdina die, ez? Eta, baina, bueno, bai, oso posina. Bueno, beste galdera ireki bat, musika hizkuntza unibertsala da, ez da? Argita garbi. Eta zer da musika bat ez bezuentzat? Emozioa? Emozioa interpretatzen dauenantzat, emozioa jasotzen dauenantzat? Galdera holan hippie xamarra, hola, irekixea? Bixak, azkenian gure hori esatzeko modu bat da, eta jasotzen dauenak, bai, azkenian guk jotzen dauenean, zaiatzen gara historixe bat kontetan, ez? Eta kontetan dauen hori, zaiatzen gara helerazten entzuten dauen nahi. Eta gero entzuten dauenak, hartzen dau berdina. Historixe hori hartzen dau bere modura, liburu bat irakurri moduan, ez? Irazten daue liburu bat, eta gero zuk irakurtzen zunean, hartzen duzu, ez igual berak pentsatu duen modu, baina zuri modu batera jaetan jatzu. Eta gure kasuen da berdina. Hori zerbait hori gure publikoa helarazi. Bueno, azkenien musika danan moruan da sentitzeko era bat. Eta oso garrantzitsua da ulertzia musika sentitzeko ez daukezula zergatik musikariz jakin beharrik. Hau da, ez poduzu inoiz musika ikasi eta joatzen zara kontzertu batera, orkestra sinfoniko bat, ero opera bat, ero gure dana, eta jartzen zara itxi begixak eta sentiru. Nik uste dut hori dela musika. Ez bakarrik musika, Mikel Ezamuren literatura, ero pintura, ero ez dozu zergatik jakin behar horri buruz, ez? Eta, bai, azkenien da sentitzeko era bat, niretzako. Askotan, ez, igual esan duzku, nik ez dut ulertzen, ez? Nik konzertu dara fantaz, ez dut ulertzen. Ez dago ez ebe ulertzeko. Azkenean fan bizara eta disfruto biozu, zuk hori, unek esan da moruan, begizak itxi eta sentiru. Nik esango nuke azkenean hizkuntzak pertsonen artean konektatzeko, ulertzeko dira. Musika esaten denean, ustez, konpartitzeko zerbait da, ez? Eta, bueno, ez da zagaitzi musika ulertu behar, baina hori da, adibidez, kontzertu bat entzutea goia zenean, ez? Batez be, kontzertu sinfonikoak, ez? Kontzertu sinfonikoak ez daukate letrak. Orduan, musika letra daukadenean, ulertzen dugu modu batean, ez? Baina ez daukadenean letrak, zer ulertzen dugu, ez? Eurek oso ondo adierazi dute, ez? Azkenean emozioak daude, zer soinuak zer ematen dizun, ez? Ni uste jende askok ez dura oraindik bizi izan, gure gizartean, orkestra batek, ero kamarako talde batek, soinu emati izunean zer emati izun, ez? Nik hori adierazten dut askotan ikasleek izaten diet, ez? Hori da, Gernikako, joaten bazana, Gernika kuadroa ikustera, ez? Zuk ez badakizu ezer, zer ikusten duzu? Ez badakizu nundi datorren zergatikan egindan kuadro hori, kuadro horren erantzuna, zer esaten dizu, ez? Jendeak kurioso da, ez? Zelan espresatzen den. Baina, jakitzen baduzu, beste modu baten ikusten duzu, ez?
Nik uste dut ere, zoazenean kontzertu batera, zoazenean erosein motatako estilo desberdinetako letra dukaten kontzertu batera, azkenean badakizu informazioa heltzen zaizu. Edo dakizu letra, edo momentuan sartzen zara, ez? Nik uste soinuarekin ere, azkenean hor fondo asko dau. Osa, informazio asko dau, ez? Soinuan, ez? Eta aukera ematen bazara ezagutzeko, ez? Nik horregatik asko gustatzen zait kontzertuak, ez sinfonikoetan, sinfonikoetan daukazu informazioa, nundin nora, interpretatu behar diren obrak nundin nora doazen. Orduan horrekin ja ideia bat, noiz eginda dauen, ze influentziak eko ditxun, eta bueno, ja ideia matemati dizu, ez? Eta horrek inspiratzi dizu soinuaren adibidez, informazio horrekin, eramaten dizu mundu batera, ez? Baina, formatu txikietan, kontzertuak azaltzea, pixkatxo bat, direkzio bat ematea, modu desberdinetan, ez esplikazio handietan, baina igual sentitzeko modu baten, ez? Nola eramaten dizun musika, nik uste dut esperientzia hori bizitzea merezi duela. Eta nik uste jende asko ez duela bizitzen, eta se pierde muchas cosas, ez? En el camino esan den bezala. Esaten zabitzenen aritik, uste dut gizartian ondion dauzkagula, musika klasiko nola baitz esan da, musika klasikoarekiko aurreritzi desente. Ez? Ez tozu duzte? Bai, hori da, ematen zebait elitista dala, edo dala ez dakiz inendako, eta jendia, oza, nik uste dut hori dala eskusa bat, ez? Nik uste dut hezkuntzan orokorrean, hor laguna handi badaola, gutzuna handi badau, eta bintzat gure etorkizunan eta bizitzen dabilenan ere alabekin, ikusten dut utzun hori gero eta handiago egiten, tamalez gero eta handiago egiten ari dela, ez? Nik uste dut aukera polit bat galtzen dula gure gizarteak, ez? Musika guztia dira oso onak, ondo eginda badago, hori bai, hortaz ni bintzat oso tajante naiz, ez? Gauza asko egiten dira, baina ez bada ondo eginda, ez da ondo, bai? Eta ondo eginda ez da un nivel de excelencia, ez? Taktoekin, gauzak zainjuta, bai? Eta batez be, zer nahi dizuta adierazi, ez? Betik aurtetzen zaren zen agoteko. Eta nik uste hori txikitatik adierazi behar dela, ez? Eta horrekin aldatu daitezke gauzak. Nietako, Alberto, bebe, oso importantia da, eta hori askotan pasetan da, ze komunikazio dauen musikariak eta kontzertura joaten zarienak, ez? Eta hau oso interesantia da. Eta hau egun gare berbetan askotan, eta ni bai esaten dut zuet, mesedez, joaten zarien kontzertu batera, ezagutu musikariak. Kontzertu hostian. Joalik etzue atzeko atera eta eta nik uste dut musikariak ezagutzia, eta horrekin kontaktu bat eukitxia eta erlazio bat eukitxia, ero bai hemen arrazaten ez, arrazaten musikalekua, bandakuekin, badok lagune, eta kontaktu hau sortzia, zaitxik, Alberto, ezkenien musika da, hori ez, konpartitzia ez, eta kontaktu hori, eta konpartitzen baduzu horrela, nik uste dut bebai musika, gero jendiei bestera batera, zuri bestera batera etorreko. Jatzu zaitxik, zuk ezagutzen duzun bat dau jotzen. Orduen, klaro, oso ezberdina da, ez? Nik benetan animatzen dut zuet guztixoi, beti kontzertuan ostien, ero lehena, ero musikuekin kontaktua edukitzeko. Horrek asko lagunduko da ustet. Musikoekin, zuzendariekin ez. Puntualizan zitzen. Bueno, anekdota, badakizu, nik esan, hau da, bueno, esan dut Alberto, Alberto, ikasi bidot zuzendaritza. Ostra, zu tontua zara, zen bidot zuzendaritza, zer bezala zuzendaritza, zer, Alberto jaku zuzendaritza ikusten, gu betik gane atzin jartzen gitzen tromboia jotzen da ikusten gane zuzendarixek eta... Eta, klaro, esan dutzen nien hori, imagina bere bai aturre por un mes. Zene imagina besta. Bueno, distantziatik, ez? Eta hori txendo guen. Distantziatik. Bera zuzentzen da binean hori txendo guk, bera ez da konturatzen baina... Ez, a ber, zuzenda, broma bada, bai, gila esan, mundu zaila da. Bueno, hay que aguantarles, baina, bueno. Ez bukatu, negozio hori, ez da bai da hori, eta gero...
Bueno, txori batek esan dozta, musika klasikoa bizibilizatzea gizartean, badala gudarien lana. ¿Está, Alberto? Esto jatalo de gudari. Bueno, esan got, gudari dela zuek idatzitxako kantu bat, eta Alberto badokala proiektu balen esan duguna soinoren bidaiak, ez da? Eta bada apur bat, ez? Bueno, egon nintzen gutxi dela arrasaten, aurkezten, gure diska. Bueno, ekarri dut, norbaiten nahi badu, hor dauzko, Etorri musikariak ezautzera eta diskuak hartzera. Bai. Bueno, bai, pisa bat idatzi ziaten gudari, izenekoa. Eta, bueno, proiektu horrekin, batez be, orain hitz egiten gauden arrazoia fundamentala gauzak egitea, bentzet hori da pixkate desarrollatu dudana, esperientziekin, bizi izan ditugun esperientziekin, ez bakarri eurenak ere, eta familiarrak, eta azkenean dana, bizitzen dituzun esperientzia guztiekin, soinoren bidaia desarrollatu dugu, eta horrekin, adibidez, espresatzeko modu bat, emozioekin, sentitzeko, musika beste modu baten entzuteko, behintzat aukera ematen gara eta ematen dugu baitxe publikoari, eta nik uste dut garrantzitsu dela. Gaur egun goaz, eta batez be, oinarri izan da, alabak euki ditu danean, zer eskaini nahi diezu. Azkenean, asko hitz egiten dugu, filosofia asko dauku bizitzan, asko hitz egiten da, baina azkenean esenplua da behar dana, Eta, gu gaina guk eramaten ditugu, normalean leku guzti gaur ez dira etorri, baina normalean leku guzti eta etortzen dira gurekin, Etxirgen mazte ere proiektuan dago, Eta azkenean, bizitzen dituzun gauza guzti horiek, en el mundez interno, eta musikak eskaintzen dizuna hori konpartitzea eta azaltzea, hori da pixkat oinarria gure proiektuan, eta hori da soinoaren bidaiarekin, eta gudaria izan da izena. Kurioso da, azkenean kompositorea bera da kaudetekoa, hori Albazete onduan dago, Imaginau, Albaceteko batek idazten gudari, Baina, gaur egun redes sozialetan, eta asko mugitzen dira gauzak, eta izauen, Alberto hori idazten badio, zelan deitu diezak gudari. Pieza gudari, modu batean, gudaria hemen gauden guztiok, ez bakarrik gure herrian bizi izan dago gauzengatik, eta bizitzen ditugun oraindik, desgraziadamente gauzengatik, ez bakarrik horregatik, baita ere bizitzak ematen dizuna, azkenean gauza asko superatu behar dira, eta esperientzia dano bizitzen ditugu esperientzia ezberdinak, eta modu batean, emakumeetatik hasita gizonetara, nahiko gudariak. Arrobi bat egotia be, ez da musikan, kasu honetan importantia da. Zuek, irakaskuntzan librizate 3. Zelan egin ikasleak motibetako? Motibetako eta, hortan jarraitzu deixien. Zaila da, ez? Bai, baina, niri arraza da galdera botatzen. Azkenean, bizi gara bain momentu baten daukagula aukera eukitzeko gure telefonuan, gure telebizioan, leku guztietako erozer gauza bideo bat, kantu bat ez dakit nuena korean urten dauena, estatu batutako, eta dauz sozietatea dago, ontxe gizartea du aldatzen, ez? Eta musika klasikoa zelan dagoen hor, da nik askotan ez, pentsen da, ze ikusten duzu bebai, kontzertu eta etortzen den publiko asko, gehixena, baina nausitzen bebain doiala, eta zelan buelta emun horri, ez? Zelan gaztiak interes hori eukitxia musika klasikuai, eta ez dakit, askotan itxen du honi buruz berba, eta ez da esan. Apunte txiki bat, rokan be pasetan da, ja, Ja, bai, hori da, bai, erozen, hori da, bai. Pentsando roka ez, roka be, ja, nausixen hori da. Egia da, bizitza oso bizkor doiala eta gaur egun informazio guztixemen daukazula. Lehen esan dudan bezala, topatu behar genuen, gu tromboiari buruz ez genik egin, nik, hasi nintzanen arrasten musikalen, eta gaina handi dau, hola be, berakin hasi nintzen, berakin gero beste irakasle batzuk ere etorte zian, azte burutan, Euskaiko Orkestatik, baina zer da munduaren, zer da musika mundua ez? Azkenean, ez dakizu, eta hori, horrek bultzatzen zizun,
topatzera, ez? Gaur egun daukate informazio guztia. Nik, ja, arrasaten gaude, eta bueno, azkenien arraste musikal da, arrasateko musikarluan proiekturik garrantzitsuena, izan da, torregatik gaude hemen, guretzako ere izan da, torregatik ere gaude hemen, eta gaztetxoentzako izango da. Netako garrantzitsuena da entorno bat, komunitate bat sortzea, ambiente bat sortzea. Guk hori egin genuen, ez? Eta horrek asko lagundu zigun. Nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua dela. Zaitek horrek modu batean beste esperientzia batzuk, bizitza bat, atzutan barkatu nire euskerarekin, baina ematen dizu vivencias, esan euskera. Bizipenak, bizipenak ematen dizkizu. Eta horrek, azkenean bata bestiekin, eta jotzia batera, eta hemen itxendan bezala, taldetxuak, eta parte izatea, azkenean banda baten jotzea, zerbaiten parte zara, orkestra baten jotzea zerbaiten parte zara, ez bakarrik mundu profesionalan, ez hori herri askotan, koroan abeste ere, parte, eta horrek ere nuztu bizitzazko ematen duela, ez? Hori kirolan asko egiten da, eta kirol asko jarraitzen da. Eta familiak asko jarraitzen dute futbola, ero beste kirol batzuk. Baina musikarekin zergatik ez da egiten hori, ez? Nik hori uste asko hori desarrollatu behar dela. Ez azkenean musikarekin gertatzen dena, doazela, venga, que aprendan musika. Baina pueden vivir también cosas, y no para ser profesionales, ez? Osa, nik uste hori oso garrantzitsua dela, eta horrek ere asko estimulo asko ematen dizu, eta horrek ez bakarrik ero musika dedikatzeko, gauza askotarako, ez? Niretako hezkuntza. Nik korean ikusten dutena adibidez da sinfoniko kontzertuak, eta opera bai. Etortzen die, egoten da kontzertu berezia, kontzertu berdina, baina kontzertu berezi bat, mutikuet 6 urtetik 12ra, gero 12 urtetik 16ra, eta gero ja, institutuen dauzenien, mutikui txejakie joan kontzertuetara, ez bakarrik kontzertuetara, eta exposizio batera, artea doken zerbaitera, gero eskolarako egin behar dute laburpen bat, ez? Adibidez, joaten badira kontzertu batera, ze entzun duzun, ze kompositore entzun duzun, ze orkesta, ze interprete, ze petzau jatzun, eta horrelako gauzak, ez? Eta horrela, ikaslei ematen dutzi puntuak. Orduen segertatzen da, txikitatik, hartzen duzunin ohitura ja, kontzertuetara joateko, horrelako musika entzuteko, eta esperientzia horri eukitzeko, gero daukezu konexio askoz handixo musikarekin. Eta hori nondik etortzen da? Hezkuntzatik, ez da? Eta gaur egun joatezarenien kontzertu batera Korean, daukezu 12 urtetik 70 urtera arte. Ez dago hori, ez? Eta hori nik uste dut arrazoia hezkuntza dela. Bale, gauza bat, hemen ezagun asko dauzkazu eta zabalduko rogozi preguntas bai, eroseinek, seguro dauzela mila galdera, eta seguramente teknikoak egongo die, auskalo. Hemen dagoena, gurekin hasi garen jente asko. Edort hemen hor, handik atzetik ere, horrek ilusio asko moten dugu itxa, ez? Azkenean, hori betik eramaten dugu gainean, askotan hitzein dugu, nondik gatozen oso garrantzitsua dela, eta hori oinarrizkoa da, uste dut. Eta ikustea jendea, eta oroitzapen asko, ez? Eta hor dauen erakusketa da una pasada bada. Osea, galdetu nahi zuten hemen gaude, eta konpartitzeko. Ulertzen dut zut. Carmelo, ulertzen dut. Bueno, nire mastia ez da hemen, hori ondo dau, jakitxia. Asiran, claro, ez nauen koreano zitzen, eta inglesez ontzen koreano zitzen do berba, eta klasieketan koreano zenbaten ditut, baina, bueno, nire mastiak esaten duzta unai, mesedez, ez esan jendia 18 urte korean bizitzarela. Orduen, hain ondo ez dut ingo, baina komunikatzen, koreanoz eta komunikatzen az, bai. Alberto, zergatik hartu zuen tromboia, eta ez beste bat? Hori askotan galdetu didat,
porque había poca gente. Bai, behitxu, esango izuet, eta horrela da. Joan nintzenian instrumentua aukeratzera, ez nekixen zer zan tromboia. Bai trompeta, bai akordeoia, niri harpa gustatzen jaten, Ez dakiz zergaitxik, baina harpa gustatzen jaten, ez da? Betik izan da. Niri futbola, ez dakiz, nasa korretan. Eta akordeoia, eta bueno, eta joan nintzen nian ara, gaina lehen, esan oin bezala, orain instrumentua azten da ziren. Baina lehen azte ziren solfeo instrumentu hartu barik, 3. kursuan azte zan ez, horrela zan ez. Eta, nigo batzenaz, haitxakin. Eta, donde, pues que hay mucha gente aquí y tal, eta, hay mucha gente, pues... Eta Luis Garrok, esan zion, ¿y por qué no le metes a esta en el trombón? Que hay poca gente, ya verás como que... Ez dakit txarra, ezauen, Luis ezauen ofizinan, eramate ezauen administrazio dana, eta, claro, pues necesitamos, la orquesta no tiene trombón, necesitamos trombones, sabien José Ramón, eta ez dakit zein, eta Mauri, me acuerdo de Mauri, behitxa, jote zauen, eta nik horrekin hasi nintzen, eta, mutiko bat izan da, eta orduan, nik uste, Luisek izan zuela, ikusi zauela, bueno, pues seguro que así puede tocar antes la orquesta, con dos instrumentos, kostoko jako gehiago, torrela zinintzen, izen zan kauze, benetan, joan nintzen nien instrumentu aukeratzera, ez neki izen zezak tromboia. Bai? Eta, bueno, hori da, arrazo, Eugenio, ez daukate horren beste, bai, horrela da. Eta gero, bazigilan nian, batera ziginan, batekamente, bisok, batera ziginan, abesti bat genukan gainera, si yo gataba el trombón y la trompeta, podemos hacer tocar aquí. Bai, horra ziginan, izen ginen asko, garai hartan, izatzek azkinen gure pasioa, eta gure ilusioa gauzak itxeko, horrek asko kontagio zauen, horregaitxik betik aipatzen dut, komunitate bat sortzea, entorno bat sortzea, bizitzeko, nik futbolian bizizendako esperientziak azkenian modu batean ere musikaren eman itxun, Futbolian, azkenean asko, horre, bai sortzen da, familiak, laguntzen dute, leku batera, bestera beti, laguntzen, baina musikan azkenean izten dituzumeak eta jendea ez da egoten hor. Gaur igual aldatu da, Baina, garai hartan, guretako garrantzitsua zen, sortzea, eta horra zinean, Aritz, Unai, gero Mikel etorri zen, Kepa, de hecho, Kepak tromboia jotzen zuen, Mikel Aneak, era el mejor de los 4, por cierto, gero ja irakaskuntza dedikatu da, baina horren da zen. Bintez soinu hobiena zegoena bera esan. Eta, bueno, Jon Sagasta, eta horri, talde hundi izen ginen, eta horrek ere, nire proiektuetan gero desarrollatzeko Euskadi Brass bezala, hemen hasi ginen Mondragon Brassekin eta goza guztiekin, ere, esperientzia asko eman zidan, eta bai, oso politia izan zen. Gaur ere, usteot, arrasaten ere, ulertuta dokat, tromboi ikasle asko daudela, Bai, usteot gaur egun, 28 igual. Ostras, osea, que... Bueno, suposatzen dut ere horrek, garai hartan egindako gauzak modu batean eman diola, eta, bueno, 28 badaude, gauzak ondo egiten dabiltzalako izango da, azkenean hori garrantzitsua da, noski. 28, ostras. Bai, tropetak, ikusi. Guetako, garai hartan, nik hasi nintzanean, geunden ni, gero José Ramón zegoen, eta Mauri, eta ez dakitxe Olabe, no sé si había alguien más, no lo sé. Ez dakitxe Olabe igual, bera, si te acordarás, zein gehiago, baina, nik uste dut ezauela gauza hundin, ez naiz gogoratzen orain, gero ja eurak etorri zian, eta baina, bai, kurioso. Galdetu, nahi dezutena. Enbutin duzu koreanoak. Olakoa die? Bai, olakoa die. Bai, zatu, galdetu zera eta danak. Bai, bueno, nik ez dakit, suposatzen eta maitze joango garela, ez badoz lan galderarik, ez dakit, Gentia gure bada. Galdetzeko zerbait?
Bueno, berrogeita urte dira, edifizio barria etorriko da Laster ere, hori seinale hona da, zatek azkenean herriak ere apostatzen du, ez? Eta, ez dakit zer esan dezakedan, eskertzea, ez azkenean kontzertuetara, arrasaten afizioa badau, ez? Gauzak egiten, orain distantziatik ikusten dituzu gauzak egiten dabitzela, gauza asko egiten dabiltzate, arrasaten musikaleko arduradunak, eta hori laguntza behar da, musika apoiatzea, gure gaztetxoei laguntza ematea, laguntza etxean hasten da, oso garrantzitsua da hori, eta batez be, hori ez, aukera ematea musika klasikoa bizitzeko, zaitxik nik uste dut, lehen esan dugun bezala musika klasikoa ez dala ezaguna, eta gaztengan ere ez, dene percepzioa behintzat hori da, ez? Eta ondo dago, alde batetik gauza teknikoak ez izatea, zaitxik naiz eta 300 tromboiakin ibili, orain tromboiakin jarraitzen du ere, jotzen du, baina batez bide zuzen daitzen dago, baina azkenean zer dauen atzian hori da umeak ere jakin behar dutena, eta aukera ematea, kontzertuetara ematea, eta bizi izan dezaten, ez, gauza horiek, behar izan duen bezala musikariak ezagutzea, eta gauza guztiek oso garrantzitsua dira, ez. Irakasleak, lehengo, noski, eta gero, aukera izatea baitza, hori ez, bizitzea, vivir, crear un entorno, ez. Eta arraste musikal egiten dago lan hori apoiatu behar da, bai, eta jarraitzu behar da, eta beste ikasle jakitxea daudela, seinale oso politxa da, eta horrek ere esperantza ematen du, zaitxik egia esan, dik horrela sentitzen de bintzen musika klasikoan, utzune bat sortzen ari da gizartean, eta hori nabaritzen hasi da, baitza, igual rock munduan zuketzen duzu bisau iker, baina musika klasikoan nabaritzen hasi gara. Eta pena bada, zaitxik azkenean ez da aukera bat ematea, eta ni ustot ez ezagupen, el desconocimiento, ez ezagupenak ematen dizu, ez? Eta aukera eman behar da. Eta no dejarse llevar por el desconocimiento. O los tabús, esaten dan bezala, ez? Bai, azkenean disfrutetia, ez? Txikitatik ja, bai? Ontxe bai. Disfrutetia, ez garrantzitsuena, azten denean txikitatik ez dila llego bihar musika eskolatik, ez dila daiko bihar musikara, baina joi moruan hori eukitxia beti ez, ni guitzen du berbaz, azkenean gure semala bebe joten daue ez, eta ze gure dugu erakutzi gure semala ebei, ero zelan gure eurek hartzia musika ez, ondo pasetako eta disfrutetako modu bat. Hori, kirola ditzen dago moruan, ero lagunekin jolasten dago zen moruan, hori, taldiakin eta ondo pasetako, disfrutetako txikitatik. Ontsen juntuko gara. Ja, zauzie apur bat, hori, lotza dukezu galderak itxeko, ontsen bukatu gau, eta joaten garen horra, ordena ziko garetan auk, ez da? Berba asko itxen, oseak, gauzan dirik esateko ez. Nik saliketena da, eskerrak arrasten musikalei, konbidatu itxiega itxik, noski, guretako oso berezisa da hemen egotia. Imaginau. Gaina niretako gehiago, ze bizinaz Korean, orduen, nik Koreatik asko segitzen dut, gaina edortak bialtzen dut argazkisak, eta segitzen dauen arraten musikalen, zan dauen edifizio berrixa, eta egizte zan da, super ondo, eta super arro, hemen arrazaten musikaletik urten da, eta eskertuta, eta eskerra bebai zuek gaur etortziagatik, etorri zare jendea asko. Justo nauen kanpuen, eta ez da Alberto eta Mikel, gaur jendea etorreko da? Zein etorriko da, baina gaur jendea etorriko da, eta eskerrik asko, dano etortziagatik, izen da, eta hanbeste aurpegi ezagun ikustia bebai urte asko eta gero, imaginau, super posik, oso posik.
Eskerrik asko. Bai. Mila esker. Mila esker. Eta eskerrik asko baitxa, bueno, arrasate musikaleri, zaitxik azkenian hortik urten gara, hori betik eramango dugu, eta esan dakoa, hemen gauz, behar dezuten guztirako, eta gaztetxoak ere, egia da, etorri nik hemen egon naiz, jotzen, eta bueno, ikusi izut, gaztetxoren bat, baina animatu, kontzertuetara, eramatea, eta aukerak eman gaztetxoei, batez be gauza horiek bizitzeko. Guri, asko gure garaian, kriston lagunta izan zen, eta nik uste dut izan daitekela ere. Osea, bueno, eskerrik asko arrasate musikaleri egiten dizuten lanangatik, baitza ere, gaur egun eukidogun ibilbideengatik azkenean bertan hasi gara, eta horrek ere asko, arrasate musikalek ere asko esaten dau, ez? Eta lagundu guztiok lagundu arrasate musikaleri, umeen kontzertuetara joan, irakaslek egiten dute lanari ere lagundu, lan gogorra da, eta oso politxa da, baina gogorra da, eta merezi dute, bai? Osea, eskerrik asko arrasate musikaleri ere. Bai, eskerrik asko. Esker dano.